Iruña Oka mendebaldean dago, Gasteiztik 10 kilometro ingurura, Añanako kuadrilan. Orotara 3.000 biztanle inguru ditu eta 5 herrik osatzen dute udalerria. Hauek dira Trasponte, Biloda, Olabarri, Mandaita eta hiriburua Langraizoka. Gaur egun ezagutzen dugun udalerria Iruña Oka 1976 urtean sortu zen. Iruñak eta Langraizokak bat egin zuten urtean. Beraz, lehen Iruña Okak zen udalerri bat eta beste bat Langraizoka. Iruña Okan historia, tradizioak eta paisaia ederrak aurki ditzakegu naturaz gozatzeko eta atsedenaz gozatzeko. Karlista den aztarnak ere baditugu Iruña Okan. Hau da Almoretako dorre bat, eta badaude beste bi dorre, garai hartako beste bi dorre, Baiaguen eta Artadiko dorreak. Gaur egun zahar berrituta daude, hau Almoretakoa aterpetxea da, eta Artadikoa erakusketa tokia da. Trasponten zubi erromatarra daukagu eta gero asentamentu erromatar garaiko asentamentu bat daukagu. Garai hartan Beleia, Iruña Beleia deitzen zioten eta Kristo aurreko lehenengo mendekoa da. Gaur egun Arabako Foru Aldundia da arduraduna eta bizita daiteke, baina bizita kontzertatuekin. Santa Katalina monasterioan lehenengo karlistadan sua eman zioten monasterioari eta geroztik hondakinak baino ez dira geratzen. 2003 urtean lorategi botanikoa egin zuten bere inguruetan. Eta lorategi botanikoan 5 kontinentetako landareak eta landareak daude, oso garrantzia handia dauka. Esploradore nekatu batek